Palaguno, gongi etorri Lastotxapel kanalean, ni Lastotxapel naiz eta orain gortan berriz ere Total War Warhammer jokoa dakarkizuet, eta kasu honetan pertsona oso berezi bat aurkestera natorkizue, hau da Gotrek Gurnison Matatrola den pertsonaia ikustera. Bueno, esan daiteke Gotrek Gurnison dela ipotx hiltzaileen artean sorte txar gehiena duan, izan azkenengo hogei urteetan bere heriotza bilatzen joan izan arren, oraindik ez du bere helburua lortu eta nahiko triste dago gure Gotrek Gurnison ipotx maite hau. Eta bueno, apur bat, berak jarri, ezin dudanez jarri, berak edu jartzea ipotx normal bat, eta Gotrek eta ikustea bere eraginkortasuna bataila batetan, beraz, asteragoaz. Bueno, orain dela gutxi erosi nuen Gotrek eta Felixen abenturak. Bueno, barkatera gozpenak, eman barko diot berriz ere bataia astera, izan erakutzen nahi zuen Gotrek Gurnison bataila lau batean edo zelai zabal batean, eta nahi gabe asedio bataila bat jarri dut, eta bueno, hori aurrerago izango duzue asedio bataila bat, Gotrek eta Felixen gertatzen den asedio bataila bat, setio bataila bat, liburuan agertzen den moduan, ez dakit liburuan bezala maituko den edo ez, baina bueno, gutxi gara bera, agertzen diren zenbait pertsonaia sartu ditut. Horren barnean, bueno, Felix kapitain moduan sartu izan dut, eta gero beste neska bat, elfa moduan. Eta barkatu eragozpenak, zeptar derrota bai, zarrataia, hau izan da nire errore bat. Eta beraz, barkatzeko eskatzen dizuet. Horren bai, bataia terrestre, hemen. Eta ipotxa, Señor de las Runas, eta Gotrek Gurnison. Eta Kaosaren aldetik, Señor del Caos, eta Trolls del Caos. Eta orain bai, asteragoaz. Gainera Gotrek Gurnisonen itxura eta moto honetan nahiko ikusgarria dela ikusiko duzue, hor bi aizkorekin doala eta bere hatxa errunikoekin. Eta Kaosaren hau adarra katea zaizkio. Eta orain ikusiko dugu ia laizter kargatzen den. Vale. Hau izango litzateke, gure jauntxo ipotxa, bedere armadura izkutuarekin eta guzti. Eta horren guazen gure pertsonai nagusiaren bila, Gotrek Gurnison Matatrola, edo trolintzaia. Ben bere partxe eta guzti, hiltzaile moduan daukana. Ikusi eta gero jarriko dugu ipotx jaunarekin Gotrek Gurnison, eta bataia bere alase. Hemen ikusiko dugu Gotrek Gurnison indarra suposatzen da dela ipotxik indartxo honetarikoa.
Eta, bueno. Beraz, goaz, ikusten duzu hemen. Ba, kaosaren generala eta hemen kaosaren ba, troll batzuk. Bataia dirudi egongo dela nahiko parekatua. Eta ba, aurrerago ditugu. Bueno, oinaz joango gara, dira nolako bizkarra daukaten ipotxeko, osea, da pasada bat. Bueno, behintzata bikingo bat dirudi. Bueno, zaten moduan ezin oiz moztu bizarra ipotx bati, edo bikusiko duzu zein den gauzarik onena. Hor, pizkanaka, bagoaz aurrera. Kazakin, ha! Ongo apurko. Azkarrago. Bagotre dapur bat. Eroa, baina batxutan bere... No esango nuke. A ver, gotre, generalaren kontra. Gotre. Horreko guztiak. Eta haritate guztiak. Eta ben ikusiko dugu. Honetan, Gurnison. Eta ikusten duzuen nola ipotxak diren oso gogorrak. Borroke egiteko garaia. Daude. A ver. Suma da troll bat zara, beraz? Osea, egin behar duzu zure egitekoa. Txetik doa. Zaketelduko deni heltzen zaren. Ba, diridu ezetz. Animo. Generala ez helduko, baina ni de palo. Dragorne Gurnison, bai, eltsa gustatuko litzaidake. Eske morala trola buena da, kaka bat. Troll bat bakarrik akabatu dugu. Izango da, victoria ajustada. Pero bueno, eta bukatu dugu. Beraz, bukatuko dugu ja. Victoria decisiva eta trola bakarrik dugu. Vale. Baikuzu egotre Gurnison astindu honak ematen dituela, eske kaosaren morala da pur bat, no esango oso txarra da kaosaren moralak. Bueno, espero dut Gotre Gurnison gustatu izana eta hurrengoan gehiago. Agur lagunok.